Getariako txakolinaren kofradiak, Siri izena duenak, aurtengoan ere ospatu du bere kapitulua. 12. izan da. Kapitulua deitzen diote beraientzako oso garrantzitsua eta berezia den egunari. Hain zuzen ere, egun horretan ohorezko kofradeak izendatzen dituztelako sirikoek eta baita ere ospakizunetarako tartea izaten dute. Siri, Getariako txakolinaren kofradia duela urte desente sortu zen jada Zarautzen eta inguruko jendea ere biltzen du bertan. 12 kapitulu edo 12 egun berezi ospatu dituzte jadanik, beti ere maiatzaren inguruan antolatzen dituztelarik. Aurtengoa, 2009koa alegia, maiatzaren 17an izan zen. Eta bertan, ohikoa den bezala, goizean goiz biltzen hasi ziren, bai Siriko kofradeak eta baita ere kanpotik hurbildutako beste kofradeetako ordezkariak ere. Zarauzko Arralde Txiki elkartean bildu eta aurtengoan mokoroa upeldegira hurbildu ziren. Ohikoa dute txakolindegiak bizitatzea, batez ere kanpotik datozenek ikus eta ikas dezaten txakolinaren inguruko hainbat eta hainbat gorabehera. Mokoroa upeldegian 11etako bikaina egin zuten aurtengoan Sirikoak eta ondoren berriz ere autobusa hartu eta Zarautzera abiatu ziren. Bertan, herriko agintariekin bat egin eta Zarauzko kaleak zeharkatu zituzten, helmuga edo helburua Legezarraren enparantzan bildu eta bertan ohorezko kofradeak izendatzea. Aurtengoan 3 izan dira aukeratuak. Inazio Manterola, Getariako txakolinaren kontseiluko lehendakaria, Ainhoa Murua, triatleta olimpikoa, eta Borja Iradier, igerilari olimpikoa. 3 horiek izan dira aurtengoan tronuratuak edo omenduak Sirikoen kapituluan. Zarauzko udaletxe aurreko enparantzan ekitaldia egin ondoren, egunak aurrera jarraitzen du Sirikoentzako, Baskari edar batekin borobiltzen dutelako beren egun kapitulu hori. Aurtengoan ere, beraiekin aritu gera eguna ospatzen. Bertan bildutakoak erakutsi nahi dizkizue. Bertakoa dela eta asko maite delo eta ondo ite delo baina. Ikuste dira Arregi, Basalore, Santarba, eta Zalai Berrinare ez da ikusten, baina hortxe gauditzea eta Arrezabalek bertan dakat, hemen puntu batien gaude, ia danak ikuste jela. Mokoroa hau sartu zen, hau ez da hemen kapotik etorri zen, eta apostu gor bat hindu, erosi ditu terrenuak, bazarriak, landatak eta berriak egin ditu, eta aurten du lehenbiziko urtia txakolin berriak egin merkadu ertetea dela, eta borduan txakolina kofradiak nahi izan dio behai, jendean aurrean erakusteko, asaltzeko, bodega berri bat iriki dela, eta jendea jakin dezala nun da hon, eta zer produktua daukan, eta bat gehiago behar. Badao urtero berdinak dianak, eta beste batzuk uste aldatzea jela. Gauza hori ez dut, gehiagik kontrolatzen nik ez ditut danak ezautzen, baina toki herri bakoitzak bere hartu emana dauzka, barronakoekin, ulkilokoekin, frantzeskoek eta bestiak, nik uste jende berdin zamarra etortzeala, eta nik uste urtien gehiago diala, eta... Ospia hartzen nahi da. Ospia hartzen nahi da, eta gero eta kofradi gehiago dia, ulkilanak, barronanak, edo piperranak, edo ez dakit zerrenak, hainbeste... Alkarrekin hartu ematen horiek, eta txakolinekoa eta etortzei da, barronekoak eta piperrekoak, eta gero haue piperreta juteia eta hola ibiltzei. Elkar ezagutzeko eta bakoitzak berena ez da kofradiana. Kofradikoa dia produktu bat defenditzen jende bat. Eta orduan, produktu horrei nahi ditu eman ertenbide bat ezautzea. Beak hasiera batean, lagun batean hasi zian da gero jendeak batzuk zailago zuen goizitik etortzea lan egiteulako edo ez dakit zergatikan edo kontra egin behar ditulako, baina eta orain igandea pasada eta jende gehiago biltzea ustez. Bai, no? Bai. Oso politxa dana, oso interesantia. Propaganda pixkatiteko oso importantia da.
Jendea, kofrekoak eta... Bai, berria, guain dala 6 hilabete bukatu nun, da guain baimenak eta guain eman diate, guain dala 2 hilabete, eta ja zinei ja komerzializatzen. Hombre, dana berria, baino guztua nago, zati hain izaltzen, da oso guztua, bai. Jendea interesauta. Bai, asko, bai. Nire espetatiba da, 6 hektarea terdi horrekin jarraitu, eta emate duguna, eta hoi dana saldu. Zati bestela gehiago sartzeko, hektaria gehiago sartzeko, da lan asko. Ja, hasi behar duzu, lan gehiago hartzen, da ez dakit zer, da orduan, asentatu arte pixkat, ikusi, nola ze esperientzia, eta nola saltzean, baina ni pentsatzen ondo salduko etela. Ez, guaindik ez nago preparatuta, zati, karo, guain dana berria asentatu arte eta ikusiko dugu, sobre la marcha, zati, behintzat guain hasieran ezin dut, ez nahi zaiatzen. Pizkanaka ikusi eta nola saltzean da ikusiko dugu. Herriak nola ikusten nahi duzu, ondo, gizuna bezala berdin. Lana guari inberzete dugu, Andreke. Bueno, oin gutxixiko, igual, hobeto gaude, porque dana ondo antolatuta dauzkagu bodega gehienok eta makinari jakine oso ondo gaude. Leheno izatetzana, gaurkoen makinari ja oso ondo preparatuta da. Eta eskulana eta asko jaisten nahi da, eta erresten nahi da, eta neke gutxigo, eta ondo, bai. Oso ondo, bai. Oso, leku hau ezautze gendun leheno, oso leku ala da, hau bai, polita da oso, ezautze gendun. Bodega bezala aurten du lehenengo aldia, eta baino, bai. Eta ondo. Kanpoko jende gremio askotakoa daude, ni gutxi ezautze ditut, ja inorrez, baino, agradablek emateue, bai. Ikusiko, dugu nien zer nola konpontzekean, bai.